Erromanikoa izarrak eta ardoaren programa. Uztailak 25, 26 eta 27. Doako sarrera erretzerbarekin. info@tierrasdeirantzu.com 646-185-264. Uztailak 25, ostirala, Garizuain, Gezalaz bailara. 12:00 aurkezpena. Nafarroako erresuma defendatu zuten gazteluak Gezalaz bailaran. Historialaria Iñaki Sagredo. 13:30 ardo dastaketa Lezaun upeltegiak eta Idiazabal gaztak. Arratsaldeko 7:00 aurrera Garizuaingo Natibitate Elizara bizita eta Garizuain herriko ondarera bizita gidatua. Jauretzeak eta nobleen armarriak. Artearen historiako irakaslea Asunción Domeño. 8:30 Lezaun bodegitako ardoen dastatzea. Idiazabal gazten. Jaitzeko gatz ekologikoen. Azantza Patxarana. Embutidos Julio Izkue. Eta Nafarroako intxaurren dastaketa. Show Cooking etxezakan zagardotegian. 10:00 astronomia, musika eta poesia. Harmonizez Mundiren musikaz girotatutako izarren behaketa. Uztailak 26 larunbata Bidaurre, Gezalazko bailara. 11:00 aurrera bizita gidatua Bidaurretako Santa Catalina Elizara eta Bidaurreko ondarera. Artearen historiako irakaslea Asunción Domeño. 12:30 Ultreia, Erdi Aroko musika Done Jakue bidean, Zorongo taldearen eskutik. 13:00 Tandem bodegetako ardoen, Idiazabal gazten, jaitzeko gatz ekologikoen eta embutidos Julio Izkue, Azantza Patxarana eta Nafarroako intxaurren dastaketa. Uztailak 27 igandea, Muniain, Gezalaz bailara, 11:00 aurrera, bizita gidatua Gezalazeko Muniaingo Santa Catalina Elizara eta Muniain de Gezalazen Erdi Aroko ondarera. Artearen historiako irakaslea Asunción Domeño. 12:30 munduko musikak, Noaren Maia Zapia. 13:30 ardo dastaketa, Idiazabal gazten, jaitzeko gatz ekologikoen eta embutidos Julio Izkue, Azantza Patxarana eta Nafarroako intxaurren dastaketa.